Urrengo fenomeno, aztertuko dugun fenomenoa izango da, hain zuzen ere, teknologiak, digitalizazioak, berriro ere, gure egun sozioekonomikoan izan dezaken inpaktuaren inguruan, eta izan ditzaken mehatxuak, eta izan ditzazken aukeren inguruan, Urko Zurutuza doktoreak emango digu bere itzaldia. Urko Zurutuza ingenieritza informatikoan doktorea da, Mondragon Unibertsitatetik. Gaur egun Goi Eskola Politeknikoko ikerlaria da, datuen zientzian eta zibersegurtasunean, eta besterik gabe Urko zure da hitza. Eskerrik asko. Bueno, non eta Gipuzkoan, ez da? Gipuzkoa oso herrialde industriala, beti da ni gainera industriatik oso gertu, eta azkeneko urte desentetan transizio teknologiko, digitalizazio, eta guztionek ekarri dituen erronkak, eta azkenian MEU-tik ere bai, nola lagundu diegun enpresa askori transizio horretan, hortan pixka zentratuko naiz, ez da hor duer ditxo batetan, txarla hontan ematen. Hau da adibide bat, ez? Hau da, Solaluzeko Lauskalduna fabrikaren mekanizatu tailerra. Duela urte asko, baina makina bakoitzak operario bat zeukan. Pertsona bat bere onduan, makinarekin lan egiten, eta piezak fabrikatzen, ez? Eta, bueno, holaxe ibili zen Gipuzkoa urte askotan, ez? Baina, hainbat urte eta gero, beste modu batera pasadugu, bale? Hau da, Solaluze, dano bat, taldeak, beraik ekoizten dituzte makinak, ekoizteko makinak, eta besten artean, enpresa askotara eramaten direnak, ez? Eta hau da, Solaluze edo dano bateko makinak, nola planta batetan, ekoizte planta batetan, lan egiten duten. Operariorik ez dago, edo oso gutxi daude. Bai, honek ez du esan nahi, langilerik ez dagoenik, edo langileak bota behar direnik. Operarioak orain beste leku batetan daude, bai, ofizinetan daude segurenik, eta operario edo pertsona askoz gehiago behar ditugu lanean, bai, piezak diseinatzeko, bai, makinak diseinatzeko, bai, prozesuak diseinatzeko, prozesuen gainean egoteko, eta makinak programatzeko ere, bai. Eta hor digitalizazioa dakar, ez da. Batetik bestera salto oso handia dago, eta egia da Gipuzkoan ere bai, hainbat eta hainbat enpresa daude, handiagoak, txikiagoak, gehienak txiki-txikik, baina transizio horretan hortxe daudenak, ez da. Batetik bestera salto handia, baina azkenian MEU-tik lehen esan duten bezala gure helburua, bai da gizarte hau eraldatzea. Hortarako guk ikerketaren bidez, eta ezagutza sortu egiten dugu, eta hori bai enpresei edo ikaslei ere bai gure ezagutza hori trasladatzen diegu. Eta hortan gabiltza urteak eta urteak ezagutza horiek gure enpresei pasatzen. Zertarako transizioa, zertarako digitalizazioa? Betikoa, beti saiatu izan geha, hobeto ekoizten eta kalitatea handitzen. Gero eta kalitatea handiagoa, gero orduan eta hobeto. Gehiago ekoizteko ere bai. Ez da berdina, kutxinaka piezak egitea edo seri oso honetan, edo seri oso bakarrekoan, baina azkar ekoizten, ez? Eta merkeago ekoizteko, ez? Orduan, hiru gai behar ditugu, eta gero eta gehiago hien bila gabiltza, ez? Eta hau nola da posible lortzea? Neurtzea. Neurtuz, lortuko dugu hauek ikusi, nola da biltzan, eta hoien artean lan egin. Eta neurtzeko, zerrekin lan egiten dugu? Datuekin. Eta hortxe, dago gure erronka, ez? Azkenian, bai MEU-tik eta gure ikerketa taldetik, datuen analizia landu egiten dugu, eta gehien bat, industrian eta fabrikazioan ekoizpenean aplikatu egiten dugu. Beraz, neurpen horiek azkenean bidaltzen gaitu, adimen artifiziala edo datuekin erego eto erabiltzeko. Zer ikusi dugu, azkeneko urteetan, zer nolako erabilpen kasuak ikusten ditugu, eta nun izan daiteken digitalizazioa punturik sakonena edo punturik indartsuena, ez? Gehien bat lau erabiltze kasu ikusten ditugu, ez? Bat da, produktuen kalitatea. Hau da, produktuak ekoiztu egiten dira, eta enpresa donak nahi duguna da kalitatea asko hilo, ez? Eta hortarako, datuen analizia oso importantea bihurtzen da. Beste bat,
mantenua, eta mantenua prediktiboa eginez. Hau da, mantenu klasikoa da, bueno, ba, kotxea bezala, urtean behin tailerrera eraman, eta pixkat mantenua egin, eta listo, horrengo artera arte. Baina datuak hartuta, lortu dezakegu, seguruenik, ba, bakarrik mantenua egin beharra dagoenean. Vale? Eta beharra dago, ba, piezaren bat desgaste badaukanean, vale? Edo pieza bat apurtzeko sorian dagoenean, orduan, guazen aprobetsatzea ondo, dauzkagun piezak, kostu aldetik hobeago izango da, eta gainera, guazen egitea behar den momentuan. Vale? Beste bat, askotan erabiltzen duguna da, prozesuak optimizatzea. Vale? Hau da, prozesu industriar asko daude eta mota askotakoak, baino gero eta gehiago, ba, gauzak bueno, optimizatu nahi ditugu. Gero ikusiko dugu, baina optimizatzea da, ba, batzutan gauza bat maksimizatzea, lortzea alik eta gehiena. Baina hori kontraesana dago, ze gauza bat maksimizatzeko igual beste bat minimizatu nahi dugulako. Eta kontraesan dako gauza eta helburu hauekin, ba, adimen artifizialak asko laguntzen dugu. Eta laugarren puntua, ba, beharren planifikazio egokia bermatzea. Vale? Eta lau gai hauek datuekin lantzen dira eta datuekin lantzen ditugu. Vale? Eta Gipuzkoako enpresetan, ba, adibideak izan ditugu. Ez? Bueno, horrean jun baino lehen, ba, adimen artifizialari buruz pixkatxo bat itzen goet. Oso gutxi, baina pixkatxo bat, ez? Deskribapen bat bai, hau da, zer da, ez? Azkenean makina bat, ordenagailu bat, funtzio kognitiboak izatea albirazten duen zientzia da. Bai? Eta zer da funtzio kognitiboak izatea? Problemak iragarri, arrazoitu, ikasi eta abazteko gaitasuna izatea. Hau da, guk gizakiak oso horrez daukagu, ba, gauza berdina hiru aldiz ikusita, ja hurrengoan laugarrenean espero dugu horrela izatea. Bale? Makinentzako ez da hain erresa, baina berdina egiten jarraitzen dugu, ez? Programatzen ditugu, gauza berdinak behin eta berriz gertatzen dienean, horren modelo bat sortzea, matematikoa, eta gero hori ikusita, ba, urrengo laugarrena ja predezitu ingo dugu. Horrela ez izango da. Vale? Edo ikusten dugu zer dan beti normala denean, eta normala ez denean, ezue, zerbait gertatu da. Vale? Hori da basikoki, ez, adimen artifiziala. Gauza askoz gehiago ere bada, eta ikusiko dugu, ez? Hau da, erakuste izuet, bueno, ba, Lambda da Google-ek egindako chatbot bat. Vale? Chatbot bat da, askotan bankuetan eta gero eta gehiago web desberdinetan agertzen zaigu azpiko partean pertsona bat baliz bezala gurekin txateatu nahian, ez? Hori makina bada, vale? Adimen artifizial bada. Vale? Lambda da Google-ek sortutako bat eta razonamendu oso potentea zeukana. Adibide hau da Google-eko ingenieri batek Lambda-rekin egindako konbertsazio bat. Vale? Piskat esango izuet euskeraz, orduan LeMoyne da ingenieriak eta esaten dio, ezu, zer nolako gauzak egiten dituzu, nolabait erakusteko ona zerala beste Google-eko ingenieren aurrean? Bueno, ba, izue, ba, azteko, hori Lambdak esaten du, azteko, ona naiz, natural, edo lenguai naturala prozesatzen. Vale? Ona naiz, gauzak ulertu ditzazket, ba, gizaki batekin dezaket modu berdinera. Vale? Ulertu eta erabili. Bueno, ondo. Eta, bueno, nola da posible lenguaiak zuri kontziente egitea, ez? Kontzientzia, nola da posible makina bat kontziente izatea, ez? Eta beste makinak alderatuta. Bueno, ba, beste sistema asko ordura arte erregelak oinarrituta egiten ziren, ez? Nolabait gizakiak programatzen zuituen erregelak, hau da, depende zer nola ematen diogun chatbot bateri, sistemak automatikoki ba erantzun bat ematen zion, ez? Baina, esaten du, nik ez nahi zorrelakoa. Vale? Eta Eliza da aurreko chatbot bat, beste bertsio zar bat, ez? Zuk uste aldezu Eliza pertsona bat dela. Eta ez, ez dut uste. Oso programazio hona zan Eliza. Bai? Baina, azkenean, hitzgako batzuk hartu, eta horiekin, erregela batzuk eginda, erantzun bat ematen zituen sistema bat baino etzan. Hitzgako askorekin eta datu base handi batekin hori bai. Bueno, eta zerrek egiten zaitu zuri gizaki Eliza ez bazan? Bueno, ba, nik lenguaia erabiltzen dut, bai, bueno, ezagunez, inteligentziarekin eta ulermenarekin. Ez ditut erregelan bidez erantzunak ematen baizik, eta dependez ere ematen diazun, nik ulertu egiten dut, eta horren arabera ere maitza bat emango izut. Ah, bale, bale.
Bueno, eta zergatik da orduan lenguaiaren importantea gizakientzako? Bueno, hori da gu bueno, beste animalien kontra desberdin egiten gaituena. Pasatzen, nola gu, zu adimen artifizial bat zea, ez? Eta hau da, pixkat, adimen artifiziala, ez? Chatbot bat dana, baina kognitiboare badana, bera bere burua gizaki bezala hartzen duena. Vale? Horretara iritsi nahiko genuke, hau adibide bat baino ez da, ez? Eta adimen artifizialaren barruan gauza asko daude eta bueno, adimen artifiziala oso desberdina daude. Vale, ikusi deguna superia bat da, ez? Hau da, pelikuletan ikusi ditugun horietako askotariko bat, ez? Baina gaur egun nun gaude eta aplikatzen ditugunak eta enpresei eta gertu ditugunak zenon askoa dira. Bueno, ba, hiru mota diferentziatzen dira, ez? Baina gu handikan narrow deitzen dana, oso simplea, gauza eta problema oso espezifikoei, bueno, ba, soluzio ematen dien, ba, adimena lantzen dugu. Bale? Eta hortan gabiltza. Beraz, arazo txikiak, bueno, ba, adimen artifizialarekin ba, lantzen, ez? IA generala da edozer gauzarako erabili dezakegun IA, bale? Eta hori oraindikan ikerketan lantzen ari da. Eta superia, ba, oraindikan hobeto itxoin dezakegu, denbora gehiago, azkenean ez da bakarrik teknologia, baizik eta beste gauza asko ere sartzen dira. Bale, etika eta bar asko. Bale, orduan, bueno, IA txiki horretan gure ikerketa taldeak, bale, sistemen industrialetako, bueno, sistema dimentsuak, ba hortxe dabil, enpresa askorekin lanean eta narrow AI edo narrow adimen artifizial hori lantzen. Bale? Gure taldeak azkenean, ikerketa taldeak datuen analizia eta zibersegurtasunean lan egiten dugu, transizio teknologiko digitalarekin zer ikusi handia dakanak, ez? Baino esparru honetarako eta gaur gaudenerako, ba, adimen artifizialarekin nola laguntzen diegun enpresei eta hortxe zentratuko naiz. Ados. Lau gai aipatu ditut lehen eta lau gai horietan, bueno, ba, adibide batzuk emango ditugu. Baino adibide horiek sartu baino lehen erronkak ere baditugula komentatu nahi nuen, ez? Askotan guk klasean erakusten dugun adimen artifiziala oso polita da, baina gero enpresara goazenean eta enpresak aplikatu behar duenean erronka oso latzekin aurkitzen da. Bale, eta erronkak hau kontatu baino lehen beste bide bat ere badao, digitalizatzea. Bai, nahi naiz digitalizatu eta gero nola probetxu egin dezakegun datu iburuz, nola probetxu atera. Baina digitalizatzea beste pauso oso luzea da, bale? Eta oso zaila. Enpresa asko, ba, beren prozesu guztiak digitalizatzeko kriston esfortzua egin behar dute. Eta gehiago, Gipuzkoan enpresa oso txiki dienean, bale? Beraz, nik ja, antza ematen dut, normalean datuak garbia diela, kalidadekoa diela, modu oso iraunkorrean hartzen direla, bale? Eta hiru gauza horiek, asko kostatzea lortza, asko. Baina adimen artifizialeko hiru arazo komentatuko izkizuet, ez? Gehienetan aurkitzen ditugun arazoak izaten dira. Eta lehenengoa da, bueno, ba, zer aurkitzen dugu, enpresa bateagoaz, enpresarekin lan egitea, eta bueno, ba, nik akatsak identifikatu eta detektatu nahi ditut, modu automatiko batetan zen zuen, oso ondo. Zer gertatzen da askotan? Ba, ezaugarri oso zehatzekin gertatzen diren akats gutxi daudela, edo akats mota asko eta oso desberdinak. Eta adimen artifizialak zer behar du? Errepikatasuna. Bai? Behar du adibide asko hortikan ulertzeko. Eta adibide asko ez baldin badaude, dana oso espezifikoa baldin bada, ba, gu gizakio bezala. Bakoitzak adibide desberdin baten baten badigu, ezin dugu generalizatu. Eta ezin dugu hortikan modelo bat lortu, ez? Eta hori askotan gertatzen da. Zer egiten dugu kasu horietan? Bueno, ba, ez dugu daranen soluzioa lortuko, baina bai, ondo dauden datuak hartu eta ondo dagoena modelizatu. Hortik aurrera, ba, ondo ez dagoena detektatuko dugulako oso arin eta oso azkar ditugun datuekin. Bale? Bigarren arazo bat, ba, bueno, ba, enpresak ezin duela akats bakoitza automatikoki etiketatu. Gaur egun daukan balioa dataset edo datu multzo bat, datu bakoitza norbaitek esplikatuta zer dan eta zer esan nahi duen, izugarria da, horrek kriston balioa daka.
eta enpresek ere ez daude horretarako, ez daude datu guztiak etiketatzeko prest, edo zakatu de denbora eta rekurtsorik, bale? Orduan, sailkapen automatikoa egiteko, datuak etiketatu egin behar dira, eta enpresak ezin dugu, edo ezin dute hori egin, ez? Orduan, zer egiten dugu? Ba, berriz, lehengo antzekoa, klase bakarreko sailkapen bat, teknologia bada, teknika bat, iako teknika bat, beraz, akatsak antzeman, bale? Posible dugu, akats bat bai edo ez dan ikusi. Bale? Eta gero zer egin dugu zakegu, akatsak bai direnak, ba nolabait taldekatu. Eta gero, manualki, pertsona batek, analizatu baritu, eraso edo akatsoiek zer diren. Eta hirugarrena, ba askotan gertatzen denare bai da, funtzionamendu baldintza aldagarrik taldakorrak dauzkagula. Bale? Hau da, monitorizatzen gaude, enpresa baten fabrikazioa monitorizatzen gaude, eta gertatzen zaigu, ba, igual datu bat ez dagoela ondo. Datuak aldatu ditugula. Denbora batetan, sistemak ez duela funtzionatu. Eta olakoak, ba egunero, ez? Beraz, baldintza osasungarrienak ere ez ditugu askotan, ez? Zein da teknologiak albideratu duen soluzio bat? Ba, transfer learning deitzen den askotan. Leku hon batetan hartzen ditugun ideiak eta modeloak beste batera pasatzea. Beraz, planta batetan ikasi deguna, beste planta eta beste linea batetan pasa. Eta orduan, posible dezaket beste guztia aurrera eramatea. Hori da, momentuan, ikerketan lantzen gauden gauzak, eta baita ere, Gipuzkoako enpresa batzuk dauzkaten arazoak eta horiekin lantzen gabiltzanak. Esan bezala, asir-asiratik eta danobatekon ikusten degun adibideraino, enpresa danak, eta bakoitzak bere kasuistikarekin, eta bakoitzak bere nivel de madurez desbreinarekin. Bueno, esperientziak, esperientzia lau kontatuko izkizuet, denbora gehiago ez dagoelako gehien bat. Orduan, lau arlo, lehenengoa produktuen kalitatea landuz, eta horrekin, adibide bat da Fagor Ederlanekin lantzen gabiltzan eta landu deguna, ez? Fagor Ederlanek, bakizue, automozioerako piezak egiten ditu, bale? Aluminioko piezak egiten ditu eta koiztu egiten ditu, ez? Eta, bueno, oso beharra handia dakate kalidadea alik eta handien anamateko, azkenian gure kotxe guztietan juten delako Fagor Ederlaneko piezak, ez? Bueno, adimen artifizialak albideratu egin duena, da piezen kalidade hori modu automatiko batetan analizatzea. Pieza danak ez dira eskuz begiratzen, Raios X-eko makina batetik pasatzen dira. Eta Raios X horiek radiografia bat egiten diote, ez? Azkenian barneko materialera ikusi behar duelako. Askotan, holako piezetan, arazoa ez da kanpoan, ez da superficiala, baizik eta barneko arazoak izaten dira. Bai, aluminio barruan batzutan burbujatxoak ere egoten direlako, eta hori arriskutsua dalako. Beraz, adimen artifizialarekin, lortu dugu identifikatzea banun dauden arazo ezberdinak, bai, adibidez burbujak. Raios X-ari esker, azaleran, kolore ezberdineko, kolore ez gorria, baizik eta utxuneak ikusten dira, pixkat markatu egiten dira, eta sistemak automatikoki hartzen ditu pikselak edo azalera txikiak, eta markatzen du zenbat desberdintasun ikusten dituen. Orduan ikusten da, momenturen batetan iritsi daitekela, puntu asko dauden lekutara. Honekin plano oso bat egiten da, eta detektatu dezakegu, zein puntuan dagoen akatsa handiena, bale? Eta lehen ikustako puntu gorriak oso txikia dira. Batzutan zerbait izan daiteke, beste batzutan ez. Baina asko konzentratzen diren gunean, hor bai zehose gertatu daitekela ikusi dezakegu. Bale? Eta hor txarkitzen ditugu, puntu handien dauden burbujak. Bale? Beste adibide bat, mantenu prediktiboan. Hau asko landu dugu eta nik usteet Gipuzkoan gehien bat, non daukagun industria asko enfokatzen den ekoizten makinak egitean, posibilitate asko ematen diguna, ez? Bai, ekoizten makina horiek horren manteketan zerbitzu asko sortezkelako. Eman goetena dibidea, Fagor Arrasatekin landu ditugun gauzak dira, ez? Fagor Arrasate,
arrasaten ere badago, bale? Eta prentsa makinak egiten dituzte, baina prentsa makina izugarri handiak, bale? Hau da, prentsa makina azkenean golpe bat ematen dio txapa bati eta forma bat hartzen du, ba moldea, azpiko moldea forma dakalako. Bale? Eta golpe horiekin, ba gure kotxeko ateak edo gure kotxeko parte ezberdinak prestatu daitezke, beste gauzen artean, bale? Bueno, ba, proiektu honetan, inkluso tesi, doktorautza tesi bat barnean zegoelarik, ba, landu genuen prentsa honen pieza nahiko kritiko baten mantenu prediktiboa, bale? Eta horretarako ze gertatzen da, eta hau da, dazkagun arazotariko bat, ba, bueno, Faurastek prentsak fabrikatzen ditu, baina ez ditu produkzioan erabiltzen. Beraz, ez daka esperientzia zenolako desgaztea daukan beraien pieza. Bale? Zer landu behar da orduan? Bueno, ba, lehen esan deten bezala. Datuen analiziaren bidez, anomalia detekzioa. Zer arraroa ikusten badegu, orduan analizatu behar dugu zer gertatu den. Bale? Mantenketa prediktiboa eta adimen artifizialaren arteko lotura oso handia da. Bale? Normalean, adimena hiru gai ezberdinetan lantzen degulako. Bat da, akats bat detektatzea. Zer gertatu da, eta akats bat dago. Bigarrena da, akats horren arrazoia zein den ikustea. Bale? Zergatik gertatu da, zein eragin dio akats hori. Bale? Hau da, kotxe eta mesela. Zer faiatu digu, bai, bateria faiatu digu, bale? Eta arazo bat hori konpontzea bateria aldatzea zen daiteke, baina zergatik faiatu du bateria. Eta horren bila joan behar dugu, bale? Zerrek eragin dio bateriari bukatzeak, ez? Eta hirugarren batek da, bueno, bakit akats bat egon daitekela, edo desgaste bat handitzen ari dela, baina noiz arte erabili dezaket pieza parte hori, bale? Goazen aprobetsatzea, ahalik eta gehien erabiltzea, baina arrisku horik sortu gabe. Eta hiru gauzaiek algoritmoz berdinekin landu egiten dira. Bale? Beraz, mantendu prediktiboa, akatsa detekzioa da parte bat, hor, bueno, grafiko batzuk ikusten dira, baina hor bai lortu dugu, beko parte horietan, lehenengo fasea, berde eta horian ikusten dezutena, ba, ikasteko fase hori da, eta gero puntu ezberdinetan, akats ezberdinak ikusten ditugu. Bale? Eta gainera ondokoan egiten duguna da esplikatu zergatik eman den akats hori. Zer baliok eman digun akats hori. Hori adimen artifizialarekin egiten da. Eta gero, bigarren partea da justu bizitza erabilgarriaren iragarpena. Lortu behar dugu jakitea eta modelatzea noiz arte erabiliko dugun. Neko zientzia fikzion, baina bueno, ikerketan horrentik lantzen gabiltzen gauzak, eta ia enpresetan edo Gipuzkoako enpresetan batzutan lantzen eta erabiltzen dabiltzatenak. Bale, hirugarren bat, planifikazio egokia bermatzea litzateke, eta hau, gero eta enpresa gehiagoak ere eskatzen ari dira. Bale, beharra dakatelako. Zergatik, materiala enpresan eukitzea kostu handia sortzen du lako. Bale? Eta behar dugu materiala justu behar duguna eukitzea, eta ez gehiago. Eta horretarako, enpresa batzuk landu nahi dute, eta beste enpresa batzuk sortu egin dira. Eta gehen artean, Orklitik aterazan e-kanban enpresa bat. Kanban da, manufakturako prozesu bat, baina hau elektronikoa egiten edo hau automatikoa egiten landu zuen enpresa honek. Sistema nahiko simplea dirudi, hau da, guk gure estoketik edo gure almazenetik hartzen degunean material bat, pasatzen da arku batetik, materialek RFID badauka, eta arkutik pasatzen denean markatu egiten da konsumitu egindela, modu automatiko batetan. Beraz, hori konsumitu egiten da. Hor, ekamanek badaki konsum hori egindela, beraz badaki berriz eskatu behar dela gutxinez horrelako bat. Eta guzti hori digitalizatuta ukitzeak asko automatizatzen ditu gauzak. Orain bai, adimen artifizialak beste gauza bat eman dezake, eta hori landu genuen ekamanekin. Saiatu gaitezke aurreratzen zenbaten beharra izango duen. Hiru hilabete, bi hilabete, edo hiru aste biztan. Gero eta bizta gutxiago, ordun eta erresago. Gero eta urrunago, ez dakigu zer gertatuko den, bale? Baina saiatu gaitezke. Eta hain justu, ekamanekin, landu egin denun sistema, banaiko ondo funtzionatzen du. Azkenian, materialen fabrikazioa eta materialen erabilpena, nahiko egonkorra izaten dalako.
Vale? Beraz, norbait ekoizten dagoenean, eta ja, badaki gutxi gora bera, hiru hilabete barru bere bezeroak zenbat beharko duen. Eta horrela, gure produkzioa ere planifikatu dezakegulako. Eta hori dira adibideak, ez? Eta orain, azkeneko adibidera noa, hau bai da, hain justu, aurten, etorkizuna eraikiz, esparruan, lantzen gabiltzan lana, ezta? Uste dugu, enpresa asko eta askok optimizazioa landu behar duela. Bale? Prozesuak optimizatzea ez da oso erresa, ez da inerresa, eta hortan ba, lan asko egin behar da. Bale? Adibide batekin hasi gea, ez? Eta adibide batekin hasi ginen proiektu honetan. Hau da, adibidez Mondragon Sistemas de Información, bale? Andoingo enpresak, bueno, ba, kudeatzen ditu bueno, ba, gaiu, automatizazio gaiuak, ez? Eta bien artean, ba, automatizazio horietan, horien baitan, ba, hainbat konpresoreko sala bat, bale? Konpresoreak aire komprimitua eramaten du, eta igual, 10 konpresore behar ditugu, fabrikazio ekoizpen planta bat aire guzti hori eramateko, bai? Eta beti kaudal bat eraman behar diogu, ez? Pixkat kontekstuan jartzeko. Orduan, zer nahi du? Bueno, ba, aire konprimidortako instalazioaren funtzionamendua optimizatzea. Bale? Eta optimizatzeko, hau da, hainbat aire konprimido makina ukita, zein erabili, zer momentuan, hiru helbururekin, ez? Bat da, konpresore guztiaren kontsumoa edo kontsumoaren batura minimizatzea, bai? Baina baita ere nahi du, funtzionamendu orduen banaketa maksimizatzea, hau da, ez bakarrik beti gutxien konsumitzen duen aire konprimituak martxan eukitzea, baizik eta beste batzuk ere, bai. Bale? Eta hirugarren helburu bat, ba, horreko soluziotik datosten aldaketak minimizatzea. Sartzea hiru eta gero hoe bukatzean urrengo gunean beste hiru, baizik eta saiatu garria ere berdinak mantentzen. Bale? Beraz, aldaketa gutxi, baino espazioan danak erabiltzea eta beti behar degun airea, aire konprimitu kaudala ematen, ez? Beraz, bueno, hiru helburu. Batzutan helburu bat eta bestia kontrasan da egonda. Eta gainean murrizketak ere badaude. Bueno, lau murrizketa zauden, hiru aipatuko ditut, bale? Bat, ebazpen honek, algoritmo honek, gauzatzeko, emariaren berdina da handiago eman behar du, hau da, hainbat aire konprimitu behar dugu, gutxienez hori eman behar du, bale? Hori seguru. Bigarrena, soluzioak, ba, gutxienez, konpresore aldakor bat izan behar du martxan. Hau da, konpresore ezberdina daude, batzuk beti fijo ematen dutenak, eta beste batzuk aldakorrak direnak. Hau da, guk mugitu dezakegu beraien motorea eta kaina pixka gehiago eman, aire gehiago emateko. Bale? Eta horietako bat martxan eduki behar du. Eta hirugarrena ezin dela erabili, ba, funtzionamendu bizitza erabilgarria gainditu den konpresore bat. Hau da, mantenu gauza ere batik, ere bai, beti berdin erabiltzen badegu, azkenean ba, puskatzeko sorian egon daitekelako. Bale? Beraz, hiru lau murrizketa eta hiru helburu desberdin. Zenbat posibilitate daude? Hainbat eta hainbat, milaka posibilitate, bale? Milioika posibilitate. Konpresore bakoitzari zenbateko frekuentzia eman guztia bermatzeko, bale? Adimen artifizialak kasu honetan eta optimizazioko algoritmoak kasu hauetan ematen digu espazio horretan optimoen diran soluzioak, bale? Bilatzaile bat da azkenean, baina bueno, nahiko inteligentia, bale? Bueno, egon geha aurten erraminta bat garatzen, erraminta bat prestatzen, bale? Eta banatuz, bai, guk daukaguna, bai, guk daukagun, zera banatuta, bori, daukagun arazoa alde batetik, eta algoritmoa beste alde batetik. Zergatik, modu hortan, arazoa modelatzea asko zerrexagoa dalako. Guk problema berri bat baldin badakagu, problema hori modelatzen dugu, eta gero algoritmoari deitzen diegu soluzio bat emateko. Bale? Beraz, bueno, behin erraminta hau, bueno, ba, landu eta bukatzen gabiltzala, urrengo ideia da, ba, enpresa adibide batzuetan aplikatzea. Bale? Eta injustu, ba, hortan gabiltza lanean. Bale? Beraz, gure ideia da, orain, Iruneko enpresa batekin, oinarri bidetzen den enpresa batekin, ba, beste arazo bat
konpontzen saiatu, modu errez batetan, eta gero, konpontzen degunean, ja bi kasu dauzkagu, eta hori generalizatzen jungo geha. Bale? Eta hori da azkenean, ba, torkizunarekiz esparruan, Gipuzkoako enpresentzat, ba, guk ere eman nahi dieguna. Bale? Bueno, eta guzti hau ikusita, ba, ondorio batzuk aterako ditugu, ez? Alde batetik, nik bai esan nahi dut, transizio teknologiko honetan Gipuzkoa martxan dela. Eta ez da bakarrik martxan baizik eta nahiko ondo posizionatuta, ez? Egia da, Gipuzkoak oso enpresa txiki da euskala, bale? Eta oso enpresa txiki, enpresa hain txiki hoiekin, ba, bueno, ba, laguntzak eman behar dizkiegu. Eta, bueno, ba, egin degun optimizadore honekin, bain justu horretarako ere nahi dugu, ez? Lagundu enpresa txikiei guzti hau bermatzen. Bale? Eta ematen ditugun erramientak, ba, bai emango dizkiegu. Bigarrenak erronkak, ez? Eta ez dira hain errez konpontzen. Nik esan ditudan erronkak, ja, dira nolabait erronka zailak. Bale? Erronka beste batzuk ere badaude, eta digitalizazioan dauden gauzak, ez da hain erreza bermatzen. Hau da, prozesu guztietatik datuak ateatzea, kalidadeko datuak lortzea, guzti hau sinkronizatzea, datuak ere garbi egotea, eta kalidade honekoak izatea, beste erronka oso simple, baina ondileak ere badira, eta horiek nik pasagin ditut errez badira bezala, baina ez dira bater errezak. Eta Gipuzkoako enpresetan olako asko ere baditu gorendik, ez? Enpresa handiekin egindako ikerketak enpresa txiki egotera eramateko, ez? Eta hori da beste gauza bat, guk ikusi ditugun adibide asko oso enpresa handiekin edo punta-puntako enpresekin egin ditugu. Ideia zer da, proiektu hauek faro izatea. Hau da, guk egindako enpresa hauekin egindako proiektuak eta egindako transferentzia gero enpresa txikiek ere ikustea, ez? Nolabait beraiek helmugara gutxi gora bera iritsi dira, baina orain lagundu behar diegu bestei bidea zein den erakusten. Eta bide hortan Gipuzkoa bide lagun. Eta azkeneko puntu bezala, optimizazioa uste degula hurrengo pausa handia izango dela. Nik uste ja enpresa asko digitalizatzen dabiltzala, erraminta asko digitalizatzen laguntzen dute, eta gero ekosistema bat badago Euskadin eta Gipuzkoan, non egiten den ikerketatik enpresara transizio guztia, bai unibertsitateak, bai zentruak, eta denon artean adimen artifizialeko funtzioak pasatzen gabiltzanak, batetik bestera. Baina bai uste dugu gero eta unibertsalagoa izan adimen artifiziala eta anomalia detekzioa, datuen klasifikazioa, eta horiek, gure egunerokotasunean bihurtu, badago beste funtzio bat, orain dikan ez dela hain argi ikusten, ez? Eta hain justu, proiektu honekin eta optimizazio proiektuarekin hori nahi dugu egin, ez? Erakutsi, enpresei urrengo pausua zen izangoan, bale? Horretarako gera ere bai unibertsitatea, ez? Guk urrengo pausua begira ere bagabitzalako. Eta hain justu, optimizazioa eta IAS egindako optimizazioa, edo adimen artifizialarekin egindako optimizazioa, uste dugu dela urrengo pausua handiena, behin datuen modelizazioa lortuta. Beraz, hori da, nire txarla. Printzipioz, igual, azkarra ibili naiz, baina hola zen komentatu. Azkarrik asko den hori. Eskerrik asko, Urko. Aurreko hitzaldian bezala, ez da, galderarik edo zalantzarik balego, baduko gorendik oso bat minutu. Ez da, mikrofonorik baduko un? Ben horrean, lehenengo filen, bai. Bai, egunon. Egunon, bai. Bai, aipatu duzu enpresetara transferentzia egitea, ez? Ikertzen ari zaten ezagutza guzti horrena, nola ari zeate hori planteatzen? Ba, modu askotan, ez? Gure barnean dago hori, eskenean emegu hortara dedikatzen geha. Bai, eta gure xedean dago, ez? Baina, modu ezberdinetara, bai bat proiektuak garatuz, hau da, enpresarekin elkarlanean proiektuak garatu egiten ditugu, eta gure irakasle eta ikerlariek proiektu hortan parte hartzen dute, eta gero badago beste ambito polit bat netzako, ez? Hau da, guk ikasleak prestatu egiten ditugu, eta ez bakarrik klasean, baizik eta baita ere
klases kanpo egiten dituzten praktiketan. Eta askotan, ikasle bat praktika batzutan egonda, edo enpresarekin ere ikasten duen bitartean egonda, eta gure laguntzarekin guk erakusten dizkion guzti horiek enpresan barrenatzen dituzte. Bale, beraz, neuzaka bi modu hori daude, transferentzia egiteko. Zer nolako proiektuak, batzutan ikerketa puroko proiektua dauzkagu, eta hor gure algoritmo berriak garatzen ditugu. Baina, MU ez da horrekin nahiko gelditzen, ez? Guk behar deguna da, behin guzti hori jaso degunean, nolabait enpresei pasa. Bale, eta hortarako daude, bai proiektuak enpresekin egiten ditugunak, eta hortarako laguntza pila bat daude, eta Euskal Herrian areta gehiago, beste leku askorekin konparatuta, eta bestela, ba, hezkuntza dual eredu honekin egiten ditugunak, ez? Eta nik uste dualaren tasun horretan transferentzia egiteko modu bat badala. Eskerrik asko, Urko. Ez dakit beste galderarik badagoen. Hemendik, ibiliko naiz. Ni eskerrik.